Venga, vamos a disputar fuerte ese balón. Gira, cuida, dale un apoyo. Kirolak zure falta nabaritzen du. Egin entrenatzaile. Emakumeok, funtsezkoak gara taldeen zuzendaritzan eta arbitrajean. Ezinbestekoak gara kirolak eta arekin gizarteak aurrera egin dezaten. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.